¿Dónde te colocas, David? Ahora mismo. Kartzelan gaudela aitatu ote dizuet. Edo zein hiri zein eskualde galdutako espetxe batean. Kartzelan eguna ez da egun, borroka bat da. Goizean goiz esnatzen naizenean lehenengo datorkidan sentimendua tristura da. Dolua, oinazea, larritasuna. Zerk sortzen didan ez dakit. Gauean loak hartu baino lehen agur esaten diet sentimendu okerrei. Esaten diet, zoazte ez itzuli. Nire buruari esaten diot bihar beste egun bat izango dela. Ezer ez dagoela erabakita. Munduak gu harritzeko gaitasun mugagabea duela. Eta esnatzean ohartzen naiz, sentimendu garratzak ez direla joan. Betiko du egin direla. Entzun gor egin didatela. Begi bat ireki eta pospolo kutxan esnatzen naiz. Lurpeko hilkutxan. Izan ere, aterik zabaldu ezin eta bada hilobi estuagorik. Bizirik lurperatzen gaituzte. Estaltzen gaituen lurrak kendu ala berriro jaurtikitzen digute, pultzu amaigabe bezain nekagarrian. Lurra zaleko haize garbia dut helburu, behin eta berriro, egun ez egun, beti egun bardina errepikatzen ariko balitz bezala. Denborak aurrera egingo ez balu bezala. Une oro norberaren burua defendatzen egon beharra baino egin behar neketsuagorik ez dago. Zindagizuet. Bizirik lurperatzen gaituzte. Zizaren bazka bilakatu gaitezen. Eskoak zimurtzen ari zaizkit. Konkortzen ari dira itxusten. Arintasuna. Azalean behera irristatzen, maitearen larrua azalaren zirrarak sentitzen, harri bilakatzen ari dira. Espainiak lehortzen eta pitzatzen ari zaizkit, musu ezeen egarri. Nire bularrek eta zabelak oparotasuna galdu dute, plazer dardarak ahaztuta dituzte aspaldi. Zimiltzen ari naiz. Ziegan izpilu lizundu bat dago, eta ez diot inoiz hurbiletik begiratzen. Itzultzen didan irudiak
izutu egiten nauelako. Arrotz bat leio batetik begira dudala iruditzen zait. Arima, gorputzetik at sentitzen dut. Ziegatik noraezean egaldaka ibiliko balitz bezala eta izpilura begiratzean arekin bat egingo banu legez. Arima egalariak gorputza beste norbaitena bailitzan arrakatzen begiratzen dit sabai urrunetik eta auskurtasuna dakusa. Ziega bat eta funambolisten gizan soka mehe baten gainean orekari osta-osta usten dion emakume bat. Denak kendu nahi didate. Nere gorputza ere ostu nahian dabiltza. Arima gorputzari atxikitzen saiatzen naiz temati. Zirenei, jaukaren ari, izango,
Gaurko ekitaldi honetan munduko zenbait herrialde borrokalarietako preso hoiek gure euskal preso politikoen kolektiboari atxikimentua eta elkartasuna helarazi nahi diote. Gurekin, gure artean Hasan presoi saharabiarra eta Raymond McCartney presoi eta politikari irlandarra. Ezin izan dira hemen egon, sardiniarrak, kurduak, egoafikarrak, baina gurekin dazkagu, Raymond eta Hasan. Raymond, zure hitza da. Thank you very much for this little biograph. Mae'n gwrs bod wael o'n rha gwyl ahas yn dwi'n norm gwyl me yn sio ar ymagin y pe basg a lwrch lyf fwy an cwra a ta a tyt yma mark leis na cymru holo chila. I am delighted to be here today on behalf of Sinn Féin and on behalf of all Irish ex-political prisoners. And it is particularly heartwarming to be here in the historic city of Guernica on what is a momentous occasion in the course of your peace process. Gaur bezalako egun historiko batean, Gernikan izateaz txit pozik nago. Eolako egun historiko batean, Irlandako borrokalari guzien izenean. Mil esker. I bring with me the solidarity of the Sinn Féin leadership in Ireland, and in particular that of our President, Gerry Adams, and our Chief Negotiator and Joint First Minister in the Assembly in the North, Martin McGuinness. And indeed I bring all the support of political prisoners throughout Ireland, and indeed I can dare say throughout the world. And we pledge our continuing support to the October Declaration of 2011. And this, for us, was a very courageous and bold initiative by the people here in the Basque Country.
nirekin Sinn Féinen burua den Martin Gerry Adamsen elkartasuna ekartzen dut, baita ere Irlandako batzarraren lehendakaria den Martin McGuinnessena, eta nola ez, Irlandako burrukalari eta preso politiko ohi guztien izenean elkartasuna. Sinn Féinek urriko adierazpena erabat babesten du eta esatzen du deklarazio hura ausarta bezain indartsua izan zela. This process will pose many challenges for you all, but it will also open up many opportunities. This is an initiative which should be embraced by all, and indeed it should be responded to by both the Spanish and French governments. Prozesuan, 11 oztopo agertuko dira, baina 11 aukera ere bidean aurkituko dituzue. Prozesu hau, eragile guztiek babestu beharko lukete, baita ere Espainia eta Frantziako gobernuek. The peace process in Ireland, indeed, our process of resolving our conflict, required leadership, vision, and a process of inclusive dialogue. And the Basque people have shown this through many decades of struggle and have acted for us in many occasions as a source of both support and inspiration. Irlandako bake prozesua adibide bat bezala, eta holako bake prozesu guztiek hiru puntu behar dute. Liderazgoa, epe luzeko ikusmena, eta inklusiboa den solasaldia. Euskal Herriak burrukaren hamarkada luzetako urteetan hortarako gauza dela erakutsi du. Our process threw up many, many challenges, but we had a clear vision of what was possible. But we also had the strength, commitment and desire to deliver our vision of peace, justice, equality and independence in Ireland. Irlandako bake prozesua 11 erronka pairatu behar izan zuen. Baina guk bagenuen ikusmen argi bat zeharen inguruan. Zer zen guretako bakea, justizia eta berdintasuna. Eta hori aurrera ateratzeko kemena, indarra eta gogoa izan genuen. Political prisoners in Ireland played a key role, indeed they were a key element of our process. We were supportive of the process from the outset. Indeed, we made valuable contributions to that process and to the process of dialogue and understanding. The release of political prisoners was fundamental to the successful outcome of our peace agreement. Indeed, there would be no peace agreement without the release of political prisoners. Irlandan preso politikoak bake prozesuaren gakoetako bat izan zuten. Hasieratik prozesuaren zutabe bat izan zuten. Eta horrez gain bere ekarpen handia egin zuten. Preso politikoen kaleratzea funtsezko izan zen prozesua aurrera egin zezan. Ez dago bake edo bake posiblerik presoak kaleratu gabe. The release of prisoners was absolutely vital to our process. Indeed, that process was facilitated by providing two political prisoners access to our leadership, the repatriation of our prisoners, many of them were held in prisons in England, and indeed, and absolutely vital was the release program under the terms of the peace agreement. Irlandan preso politikoek bere ekarpena egin zezaten hiru puntu funtsezkoak izan ziren bide hau errazteko. Lehenik eta behin, presoek lidereekin edo buruzagiekin kontaktu zuzena izan zezaten. Bigarrenik, Inglaterran ziren preso politiko guztiak errepatriatuak izan ziren. Eta hirugarrenik, jakina, presoak kaleratzeko programa aurrera ateratzea. As I was watching the piece of theatre,
in one sense, I didn't understand the words that were being spoke and sung, but I certainly could well understand and share the emotion of the piece. Bobby Sands was one of the most famous political prisoners in Ireland. He died in hunger strike in Longkesh. And among many of the words which he left to us were the words, Chucky our la, our day will come, go day gona heldugada, and the role and support of political prisoners in Ireland has now been acknowledged as one of the key fundamentals of ensuring that our process was successful. That is why today I am both honoured and privileged that I am here as a witness to the voice and the words of the Basque Political Prisoners Collective, and I look forward to their presentation. Antzezlana ikusten ari nintzela, ezin nituen hitzak eta kantuak ulertu. Baina ulertzen al nuen batearen esan nahia. Bobby Sands, orain dela urte asko Irlandan, gosi greba luze batez hil zena, Bobby Sandsek hitz franko utzi zizkigun. Bino haien artean, bat azpibarratu nahi dugu gaur. Eta bada, zat, berak esan duen moduan, gure eguna iritsiko da, gure eguna helduko da. Egun, Irlandan, denak alde guztiek onartzen dute preso politikoek izan zuten papera bake prozesuan. Euskal Herrian ere ala izanen da. Eta orain, beste gabe, ikus dezagun, edo haitu dezagun, hortarako irrekitan bai naiz, euskal preso politikoen adierazkena. Today I am with friends and comrades, and I want to thank you for allowing me to share this moment with you all. Thank you very much. Gaur, lagun eta kamaradekin nago, eta eskertu nahi dizuet zuek neri uztea, momentu hau zuekin konpartitzen, mi esker.
Euskal preso politikoen kolektiboaren adierazpena euskal jendarteari. Euskal preso politikoen kolektiboak azken hilabeteotan burutu duen eztabaida politikoaren ondorioetan oinarriturik, honako adierazpen publikoa zabaltzen du. Bat, gatazka politikoa eta konponbide demokratikoa. Gatazka politiko honek gure herriaren eskubideak urratu ditu. Gernika bombardatu zuteneko 75. urteurren honetan, eta Euskal Estatua, Nafarroa, okupatu zuteneko 5. mendeurren honetan, Frantziak eta Espainiak zapalkuntzari eusten diote. Gatazkaren konponbide demokratikoak proiektu politiko guztiak ahalbidetu beharko ditu, independentzia barne. Herriak du hitza eta erabakia. 2. Ezkerra bertzale osoaren autu politikoa. Kokapen politiko berritua eskaini du Ezkerra bertzaleak. Iniziatiba politikoa berreskuratuz eta helburu politikoen erdiespena indarmetaketa politiko, instituzional eta sozialean finkatuz. Estrategian sakondu eta urrats erabakigarriak hartzen jarraituko dugu. Euskal gizartearen eskaera eta mandatua ere horixe baita. Eraginkorrak izateko eta prozesua azken porturaino heltzeko, herriaren indarrak biderkatu behar ditugu eta denok elkar batera jo. Euskal preso politikoen kolektiboa Ezkerra Abertzalearen estrategia politikoari atxikitzen gatzaizkio fermuki. 3. Etaren erabakia. Etak ildo armatua bertan behera usteko erabaki historikoa hartu du. Etaren borrokak herri honek pairatzen duen zapalkuntza agerian utzi du. Estatuen izaera ez demokratikoa biluzaraziz. Euskal preso politikoen kolektiboak Etaren erabakiari bere errespetu eta babes osoa helaraziz, borroka armatua tresna gisa erabiltzeko garaia gainditutzat ematen du. 4. Anoeta, Gernika eta Aieteko erreferentzia politikoak. Anoetako planteamenduarekin bat etorriz, 2006, gure aitortza eskaintzen diogu Etari. Gobernuarekin balizko negoziazioan presoon kaleratzeari buruzko urrats eta akordioak finkatzeko. Gernikako akordioa, 2010, konponbide integralari begira erreferentzia nagusitzat jotzen dugu. Aieteko adierazpena, 2011, gatazkaren konponbide prozesua egituratzeko eta negoziaziorako bide horri gisa sustengatzen dugu. 5. Egoera politikoa. Ezkerra Abertzalearen berregokitzapen estrategikoak egoera soziopolitikoa errotik irauli du. Herri indarrak metatuz eta eraldaketa politikoa gorpuztuz. Estatuen jokabidea blokeoan eta horren bidez euskal jendartean etxipena eragin nahian datza. Estatuek prozesu demokratikoan urratsak eman ditzaten, indar metaketa eraginkorrena lortu behar dugu. Jabe gaitezen bizi dugun une historiko eta politikoaz. Orain da ordua. Ofensiba politikora pasa behar dugu. Urte luzeotan metatutako kapital politikoa berraktibatu helburuak erdiesteko. Borroka garaia da. Sei, espetxe politika. Espetxe politikak gerra estrategiari erantzun dio. Euskal preso politikoen kolektiboak tinkotasunez egin dio aurre, estatuen asmoak porrotera kondenatuz. Aukera politiko berria euskal preso politikoen kolektiboaren borrokaren emaitza ere bada. Borrokak ekarri gaitu honaino, borrokak askatuko gaitu. Espetxe politika egoera berrian, prozesu demokratikoaren kontrako murru gisa galiatzen da, eta euskal presoak baitu politiko gisa. Eskubide urraketa du oinarri, heriotz eta sufrimendu asko eraginez. Salbuespen neurri guztiak, sakabanaketa eta biziarteko zigorra besteak beste, lehenbailehen altxatu behar dira dagozkigun eskubideak onartuz. Damuketa, salaketa, militanteak eta pertsonak suntsitzeko bidea besterik ez da. Erabat baztertu eta argudiatzen duguna. Presio, xantaia eta jokaera makurrak bertan bera utzi behar dira. Eskubideak ukatzeko espetxe onuren erabilpena bezala.
gatazka politikoaren isla gara, eta irtenbidea konponbide integralarekin loturik doa. Amnistia, autodeterminazioarekin. Gatazkarako arrazoiak konponbidean jarri, preso guztiak kaleratu eta berriak ez sortzearekin. Kaleratzeko oztopoak indargabetu behar dira. Euskal Herriarekin batera, Euskal Herritarrekin batera, prozesu politikoan parte hartzeko. Kolektiboak aurrerantzean, baldintza berrien argitan, urrats berriak emateko prestutasun osoa du. 7. Gatazkaren beste ondorioak. Zapalkuntzaren biktima dira Euskal Herria eta Euskal Herritarrak. Gatazkaren parte eta ondorio, preso eta ieslari politikoak. Gatazkak, kaltetuak eta biktimak eragin ditu. Abenduan, Gernikan egindako adierazpenarekin bat egiten dugu. Aldea anitzeko minaz jabetzen gara erantzukizun osoz. Gure larruan eta hurbilekoenean ezagutu dugu belaunaldiz belaunaldi. Ulerko izateak eskaitu itxutzen ordea. Samina helburu politiko batzuen alde erabiltzen baita. Biktimen auzia, gatazka betikotzeko erabiltzen duten bezala. Biktimak eta presoak kontrajartzen dituzte bi auziei, errotik irtenbide propioa eman beharrean. Hainbeste min eragindako gatazkaren erroak ulertzea, alde bakoitzaren ikuspegiarekin ezinbesteko egin beharra izango da. Ariketa sakon eta mingarria egiatia izango bada. Askatasunetik egin beharrekoa. Gatazka gainditzeko borondatetik eta konponbide asmoz. Konponbideak ondorioak aztertu eta osatu behar ditu. Zortzi, eskua luzatua. Espainia eta Frantziako gobernuei, ausart eta erantzunkizun historikoz, aurrean duten aukera baliatzeko dei egiten diegu. Konponbide demokratikoaren ibilbidean sar daitezela. Espainiak, Frantziak eta Euskal Herriak irabaziko dute. Herritarrok irabaziko dugu. Euskal preso politikoen kolektiboak, Euskal preso politikoen egoera eta eskakizunen inguruan mintzatzeko prestutasun osoa adierazten du. Berrikitan izendatutako mintzakidetza eginkizun horretarako hautatua izan da. Nazioarteko komunitatea, azken garaietako inplikazioa biderka dezan animatzen dugu. Amnistia eta autodeterminazioa. Euskal preso politikoen kolektiboa. Euskal Herria bihotzean 2012ko ekaina. Gaur hemen Gernikan, gune eta une esanguratsuan, Euskal preso politikoen kolektiboa mintzatu zaigu. Azken hilabeteotan, eztabaida mamitsua burutu du. Erabaki politiko sakonak hartu ditu. Egoera politikoak eta apostu politikoak eskatzen duen tamainakoa. Urrats garrantzitsuo burutuz eta berriak emateko prestutasuna erakutsiz, irekitako espektatibak bete ditu eta erronka berriak jarri dizkigu guztioi. Ohorea da guretzat, espetxea ezagutu dugunontzat, kolektiboaren mezuaren hartzaile zuzen izatea. Kolektiboaren borroka erresistentzia politikoaren ezinbesteko erreferentzia da. Ezker abertzale osoarentzat eta munduko borrokalari guztiontzat. Nazio askapen mugimendu osoarekin batera, indar handiz kokatu du bere burua aurrerako begirako norabidean. Gatazka politikoa konponbidean jartzeko, presoen egoera jarri behar da konponbidean. Arrazoi politikoek eraman dute euskal presoa politikoa espetxera, eta erabaki politikoek kaleratu behar dituzte guztiak. Amnistia, autodeterminazioa, euskal presoak kalera.
dago dola bere alde zemateko. Eusko gudaria gara, Euskadi askatzeko. Erduri daukago dola bere alde zemateko. Irrintzi bat entzun da, menditotorean. Oazen gudari danok ikurriñan atzean. Irrintzi bat entzun da, menditotorean.